Kaixo lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanela, ni Lasto Txapel naiz eta orain gortan Bretoniari buruz apur bat hitz egitera nator. Dakizunentzat eta ez dakizunentzat, hilabete honen azken egunean, 28an hain zuzen, jokoa lehenagotik dugunontzat egongo da aktualizazio berri bat, izango litzatekena Total War Warhammer El Viejo Mundo izenez ezagututa, eta beraz ez dugu joko fisikoa erosi beharko. Eta honek suposatzen du Bretonian unitate berriak egotea eta kanpainan jolastu ahal izatea, eta gero beste pertsonen kontra jolasteko aukera izatea modu parekatu batean. Unitate batzuk aipatzeko, hemen hitz egingo ditugula unitate buruz. Zaldun berdea, Morgiana Le Fay, Grialaren erreklarioa, edo reklikario del Grial, erdaraz, eta zaldun ibiltariari buruzko informazioa apur bat zuek izan dezazuen. Zaldun berdea. Oraindik ez dago oso argi zaldun berdea egongo den aktualizazio honetan, baina uste dut garrantzitsua izango dela jokoarentzat. Gainetik apur bat azaltzeko. Zaldun berdea lakuko damaren ladina da, eta euren leku santuak babesten dira. Lehen esan dizuen moduan, esaten da zaldun berdea agertzerakoan zerua eta bihurtzen dela berdea, eta hor agertzen dena. Gizaki animaliak sabek deitzen diote, esan nahi duena arima kentzailea, eta milaka hilditu historioan zehar. Teoria asko daude zaldun berdea norden izateari buruz, baina oraindik ezin dute misterio hori azaldu. Esaten dute, zaldun berdea erazentzen duenean inor ez da pasako esaten duela, eta etxaiaren atzean agertzen dela, eta horrela hiltzen dituena guztiak. Eta ere esaten da geziak eta armek ez diotela ezer egiten, beraz zaldun etereoa dela. Zaldun ibiltarien aurrean agertzen da, zaldun ibiltarien fedea potentea den jakiteko, eta hala bada damarekin harremanatan jartzeko aukera ematen dio zaldunari. Morgiana Le Fay izan daiteke Bretoniako, izan daiteke ez da Bretoniako astirik boteretsuena. Izatez, Morganaren Feiren papela da asti miragarria, asti maitagarria, baina eskoz ere txukunagoa gelditzen delako, eta da lakuko damaren errepresentazioa gizakien artean. Honen mendizioa lortzea izan daiteke damaren lakuko bendizioa jasotzea bezala. Grialeko saldunak behartuta daude, Morgiana Le Fay euren laguntza eskatzen badie, berdin da segertatzen den, joan behar dira, eta punto. Esaten de, historian zehar egon direla pila bat asti miragarri, eta izen asko izan dituela. Morgana Le Fay izan daiteke dela
erregearen kontrolpean ez dagoen gizaki bakarra gizakia izateko, eta hori oso asko ez da. Bretoniar ejerzito bat batailara doanean, Morgana Le Fay ematen diuren bendizioa sorte ona izateko. Gero hemen gertatzen dena Bretonian ere da, honekin lotuta, magia eta bar dituzten mutiko eta neskatoak berarekin eramaten dituela, eta neskak itzultzen diren enean mutikoetaz ez da zer gertatzen zaien jakiten. Naiz eta asti esan jendeak nahiko beldur ematen du bai aliatuei eta bai etxaiei. Ere esaten da batzutan berabiltzen duena bele magia zerua lurrera jausteko eta etxaiak suntzitzeko. Grialaren erriklarioa izan daiteke direla imperioaren flagelanteak moduan, baina igual apur bat ezberdina. Badago jende multxo bat grialaren saldunaren ondoan doazenak euren abenturetan, eta saldunari jausten bazaio armadura zati bat, janaria edo zer gauza bereentzat da objektu santu baten moduan oso fanatikoak dira, eta bueno, gerriklarioa azaltzeko irudian agertu dezaken moduan nonako hauze da. Saldun bat hiltzen denean eta egiten dute nolako eurak saldi bat baldean moduan, eta saldunen aten dute euren gainean. Oso gogotik egingo dute borroka euren erriklarioa babesteko, eta hauen fanatismoa saltzeko beste erabat izan daiteke, gertatu izan dela Grialaren saldun bat egotea oso zaurituta, baina hiltzeko zorian ez egotea, eta hauen erruz gauzak lapurtzen eta hiltzea, eta hil arte borrokatu egingo dute. Saldun ibiltariak ero erderaz esaten diren moduan caballeros errantes izango litzateke saldun normalak edota dukeak eta baroiak eta joaten direla Bretoniako eremu lurretatik zehar, baita ere Bretoniaz kanpo grialaren bila. Horretarako etxai maltzurren kontra borrokatu egin beharko dira, lakuko damaren bendizioa jasotzeko, hau da, orkoen kontra borrokatu, dragoien kontra. Ez dira egongo leku berdinean bi ero hiru egun, eta urteak egon aldira alde batetik bestera ibiltzen grialaren bendizioa lortu arte. Grialaren bendizioa lortzeko izan behar dira oso saldun kastoak eta zintxoak. Batzuk ez dire inozi itzultzen, eman dezakete bizitza osoa griala aurkitu gabe, eta beste batzuk esaten dute jartzen dela zerua berdea, eta agertzen dela saldun berdea, eta bere aurrean zure leialtasuna erakusten baduzu lakuko damaren izenean, lakuko dama agertzen da, eta grialetik emateko aukera ematen dizu. Grialeko saldunak Bretonia hiltzen direnean, beren indarra eta bilesia
hobetu egin dela oso nabaria gertatzen da.